Gaur, Amerikako lehen biztan lehen bizimodua ikasiko dugu. Ipar Amerikako indigenak izango dira lehen da biziko ikasiko ditugunak. Nondik eta nola etorri ziren Amerikako lehen biztan leak? Ameriketara iritsi lehenengo e, gizarteak Asiako ipar ekialdetik joan ziren eta Alaskako ipar mendebaldean dagoen berik itxasertxetik zeharkatu ziren lehenengo taldeak eiztari nomadak izan ziren. Noiz ailegatu ziren lehen kolono hauek? Ikerlariek esaten dute hasierako migrazio mugimendua kristo aurretik berrogei mila urte lehenago hasi Poliki poliki hogei mila urtetan gizon eta emakume horiek hegoaldarantz joan ziren Hego Amerika guztia okupatu arte. Amerikan ere nekazaritza irautza gertatu zen. Hau, gertatzen da Amerikak kolonoak nekazaritza garatzen hasi zirenean. Irautza hau, hasi zen, asiatik atera zirenetik, baino hogeita mar mila urte beranduago. Non garatu zen lehen? Antza denez, nekazaritza garatu zen lehen tokietan Mesoamerikan eta gaur egungo Perun. Artea, nekazaritzaren azkundeak herri iraunkorrak sortzen eta azkenean ceramika eta eungintza ekoizpen ezartzea erresten zuelako. Ipar Amerikako biztanleak orain ze herri bizi ziren Ipar Amerikan ikasiko ditugu. Inuitak, Inuiten herria. Inuitak Amerika eta Groenlandiako lurralde artikoan bizi dira. Inuitak estariak eta arrantzaleak dira. foka, morsak eta baleak eizatzeko piraguak erabiltzen dituzte. Beraien etxeak iglutak deitzen dira. Larruzko jantziak erabiltzen dituzte. Eta kultura aberazgarria eta interesgarria dute. lautada handiko eta basa mortuko indiarrak. Nortzuk ziren, lautada handiko eta basamortuko indiarrak ipar Amerikan gizaki zuria Ameriketara llegatu baino askoz le, ere lehenago bizi ziren herriak dira. Hemen dauzkagu tribu batzuk. Crow, Blackfoot, Cri, Sioux, Cheyenne, Cherokee, Apache, Ute nabajo, Chosone, Seminola. No labisi ziren herri hauek. Lautada hondiko tribuak nomadak ziren eta urtaroaren arabera eta beti bizonten atxetik joaten ziren. Miloika bizonte zeuden eta herri hauen dena zen, janaria, larrua, jantziak eta etxeak egiteko. Basamortuko tribuak aldiz, herri moduko etxe multzo txikietan bizi ziren, nekazariak ziren, hartoa, babarrunak, kuilak eta kotoia landatzen zuten, eta indio, indio jarra etxekotu zuten. Ipar Amerikako indigenen etxeak, Kanadako indigenen egurrezko etxeak toten zutabekin. Tipi, Ipar Amerikako lautada hondiko indigena nomaden bizimodura egokitutako etxe mul mugikorra da. Ipar Amerikako kadu herriaren etxe biribilak, ostoekin eta lokatzekin estaliak zeuden basamortuko herrien etxe konplexuak ziren, bustinezko heladuiez yes, eta harries eginak, bat bestearen gaineko gelekin.